Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongietorriak Xaloa telebistara egun ezagun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan asteburuko manifestazio deialdi baten inguruko elkarrizketa izanen dugu. Esne sektoreak, ene sindikatuak eta azitik ozietik manifestazio deialdia egin dute esne sektoreak pairatzen duen egoera salatu ahal izateko. Horretaz hitz egiteko gaurkoan Aitor Azkarate izanen dugu, manifestazio honetako deialdia eta esne sektoreko langilea. Bestalde zaratak tartean gaurkoan saretik izanen dugu, hori baino lehenago ikus ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriarekin. Arratsaldeon Larraitz, hauexi dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Gaurko albistekin hasteko Nafarroako parlamentuak gaur indargabetuko du ikurren legea. Uxue Barkosen gobernua babesten duten lau alderdien babesarekin 2018ko akordio programatikoan jasotakoa betez. Eta Nafarroako gobernuak jakinarazi du 2018ko irailean zabalduko duela Navarrarena pabiloia. 5 urteko atzerapenarekin datorren urterako prest utzi nahi dute UPNren agintaldian sustatutako proiektu erraldoia. Iruña zigortu dute erregearen erretratua eta Espainiako bandera lehentasunezko tokian ez jartzeagatik eta bertze zigor bat. Etxarri Aranazko udala zigortu du Nafarroako auzitegiak presuen aldeko kartelak jartzea egotzita. Bertzalde erasoen kontrako neurriak eskatu dituzte zonalde urdineko langileek. Eta Iruñeko udalaren haur eta familientzako programak 7.000 adingabe baino gehiagori eman dio laguntza 2016 urtean. Albistekin aurrera jarraituz, Iruñeko udalaren hirigintza gerentziako kideek Perez Goienaren pasealekuan kokatua dagoen bizikleta aparkaleku estalia bisitatu dute. Eta albistekin bukatzeko batzuk lelopean hemendik ordu batzutara hasiko da euskararen aldeko korrika. Eskerrik asko Aitziber Iturria eguneko lerroburu nagusiak emateagatik. Orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, Diario Notizias lehenik eta behin gaurkoan. Lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan gainera albiste handi batekin lagunduta. Nafarroak Reinoarena erreskatatu du UPNren utzikeritik. 2013ko abenduan bukatu gabe utzi zuten eta 2018ko irailean irekiko dute kudeaketa publikoaren bidez. Eraikuntza honetan 37 federazioren egoitza izanen da 2018ko irailetik aurrera. Pabiloiak jarduera eredua berriz diseinatu du, irekiera zehatza izanen du ekitaldi kultural eta kiroletakoak ospatzeko. Kronika bereziak gainera atera dituzte gaurko Diario Notizias egunkarian gai honekin lotutakoak, 60 milioiko zentzugabekeri baten historia batetik eta bestetik kontzertuak, pilota eta maila altuko txapelketa. Hortxe agerizegu gaurko argazki nagusian Reinoarena pabiloia. Eta bestalde, beste bi albiste nabarmentzekoak Diario Notizias azalean gaurkoan, Pirinioak etorkizuneko babes bila, bizilagun eta parlamentarien arteko bilera izan zuten eta argazki txiki batean beko aldean hortxe ikusi dezakegu albistea. Eta bukatzeko Nafarroa hizkuntza propioa duten erkidegoetara batu da. Aurrera egin dezagun gaurko berri egunkariko azalarekin, lerroburu nagusia gaurkoan argazki handi batez lagunduta nazioarteko politika dugu, bazkide bat gutxiago. Europako batasuna uzteko eskaera ofiziala egin du Erresuma Batuak Europar Kontseiluko presidente Donald Tuski gutuna eman dio Tim Barrow enbaxadoreak. Merkatu bakarra utzi nahi du Londresek, merkataritza arlo nagusiak koordinatuta. Eta hortxe ikusi dezakegu albiste honen eredu den argazkia. Beko aldean eta argazki batez lagunduta ere, letren errepublika edatzeko mina hil eginda Asier Etxeberria argazkian ikusi dezakegun moduan, minbiziaren eraginez 59 urte
zituela ETB-en kazetari izandakoa eta Sautrela saioko gidari aritu zen. Bukatzeko Berria egunkariarekin, Ikurren legea indargabe utziko du Nafarroako Parlamentuak gaur bertan, eta bestalde gaur arratsaldean abiatuko da 20. korrika Otxandiotik Iruñera. Eta bukatzeko ikus dezagun zenolako azala duten gaurkoan Euskal Herri Irratiko lagunek, goiko aldean eta nahiko argazki handi batez lagunduta, debekuen legea bertan bera utzi dute gobernua babesten duten lau indarrek eta hortxe ikusi dezakegu Nafarroako Parlamentua. Bestalde 10 aurretik 3 pobre dira Nafarroan, eta bukatzeko atzo komentatu genizuen albiste batekin utziko zaituztegu, izan ere estudio nagusian mahai berria aurki izanen dute Euskal Herria Irratian. Martxak 30 dugu gaurkoan, ostegune ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko 7.000 adingabe baino gehiagori laguntza eman zitzaien 2016. Urtean Iruñeko udalaren haur eta familiendako 3 programa edo zerbitzuetako batean. Hegoaldeko parkeko diseinu proposamenen erakusketa eginen da Txantreako liburutegian, ekarpen gehiago jasotzeko asmoarekin egin dute erakusketa hau eta gaur bertan irekiko dute. Bestalde Buztintxuri auzoan gaurkoan, auzo foroa eginen dute, arratsaldeko 6:30 izango da bilera hau ikastetxe publikoan. Eta asteburuko kontuekin aurrera eginez, kimikarin hezkuntza proiektuak beste saio bat eskainiko du larunbata honetan Gaztediaren etxean, 12-18 urte bitarteko gazteei zuzendutako proiektua da hauxe. Bestalde, Justizia Auzitegi Gorenak Iruñeko udala zigortu egin du erregearen irudia eta banderak lehentasun lekuan ez jartzagatik. Sententzia eta gero lehentasun leku bat bilatzen ari dira. Eta bestalde, plaza libreak geratzen dira oraindik ere Ermitagaina eta Zabalguneko merkatuetako sukaldaritza tailerretan 9 eta 12 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago tailerra. Eta Iruñarekin bukatzeko gaur hasiko da 20. korrika Otxandion, bertara gerturatuko da Joseba Siron Iruñeko alkatea. Iruña alde batera utzita joan gaitezen ostegunero bezala lehenik eta behin Uharte aldera, 2017ko martxoaren 30. ohiko osoko bilkura gaur bertan ospatuko dute, ordua arratsaldeko 8:00 izanen da eta eguneko gai zerrenda udal web orrialdean daukazue. Bestalde, Aste Santuko kanpaldiekin aurrera jarraituz, matrikulatzeko epei dagokionez, Aste Santuko hiri kanpaldiak apirilak 18, 19, 20 eta 21 eginen dira, eta matrikularen epea apirilaren 3-tik 7 egin dezakezue udal erregistroan. Eta bestalde, eragileen kontrataziorako zerrenda deialdiari dagokionez, froga psikoteknikoak martxoaren 29an asteazkenean egin zituzten goizeko 10:00. Uharte alde batera utzita joan gaitezen Xulapaingo Baiara aldera, osoko bilkura izanen dute hemen ere bihar bertan, martxoak 31 ostirala, arratsaldeko 7:00. Eta bestalde, etxe bizitzen berrikuntzarako diru laguntzak banatuko dituzte baita ere. Eta bukatzeko joan gaitezen Elortzibar aldera, administrari laguntzaile izateko hautaketa frogak egin behar dituzte Elortzibarreko udalean, aldi baterako kontratazioa izanen da lanpostu hau. Ostegunero bezala Xaloa Telebistan Nafarroako Parlamentuan izan da, aste honetako gaia etaren armagabetzea izanen dugu eta 3 politikari izanen ditugu aste honetan. Iñaki Iriarte UPN alderditik, Koldo Martinez Geroabai alderditik eta bukatzeko Bakartxo Ruiz izanen dugu EH Bildutik. Ontzat hartu dugu, jakina, arma horiek gu jo puntuan izan gaituzten einean, oso albiste ontzat jotzen dugu eta arma horiek ez izatea. Gustatzen ez zaiguna da, eta saiatzea profitatzen armagabetze hori,
ekitaldi propagandistiko bat egitekoz? Nola hartu dugun albistea, pozik berandu badator ere, zeren gogoan izan eta orain dela 5 urte esan zuen armak erabiltzeari utziko ziola eta 5 urte pasatu dira. Hala eta guztiz ere, pozik, 5 urte berandu, baina tira. Gure nahia izango zen, noski, eta ez existitzea, baina existitu zen ez gero, ongi etorria. Esan dezakegu albiste ona dela, segurazki askoz ere lehenago gauzatu beharrekoa, baina momentu honetan bake agertoki batera hurbiltzen gaituen albistea da, zalantzarik gabe. Eta hartara, nik uste jendarte zibilak urrats importantea eman duela armagabetze prozesu honi dagokionez eta orain eremu politiko eta instituzionaletik hori babestea egokitzen zaigula. Ikusten dugu, esperantzaz, jakina, eta errandu den moduan jotzen dut albiste ona dela, baina aldi berean jotzen dugu oraindik zerbait geratzen dela hasteko eta barka eskatu beharko lukela, eragindako minagatik, eta batez ere kolaboratu beharko lukela argitzeko soldatzeke geratzen diren atentatu guztiak. Guk uste dugu indarkeriak dena kakaztu egiten duela, dena zikindu egiten du, giro politikoa, erakunde politikoen arteko giroa, gizartearen bizikalitatea eta gizartearen baitako harremanak ere bai. Beraz, uste dugu etorkizunean beste giro batetan mugitu ahal izango dugula, eta noski indarkeriak suposatzen duen presio hori gabe. Beraz, pozik lehen esan dudan bezala. Espero dezagun, aipatzen nuen bezala, bake agertoki hori gertuago izatea. Armagabetze prozesua, espero dezagun, lehenik eta behin, ongi gauzatu ahal izatea, bururaino eraman ahal izatea, estatuen aldetik inolako oztoporik ez hartzea, eta horren ondoren, logikoena litzateke, salbuespen neurri batzuk bertan bera ustea, esate baterako espetxe politika arloan gertatzen ari direnak, hori entzun dugu. Espainiar estatuaren aldetik behintzat urte luzez, eta erakunde armatua izateari usten zionean bestelako neurri batzuk hartzeko aukera egongo zela espetxe politikan, eta espero dezagun lan egitea tokatuko zaigu, bai jendarteari eta bai eremu politikoan, baina espero dezagun horretan urratsak ikusteko aukera izatea. Arrain ez dakit. Pentsatzen dut armak entregatzeaz gain oso importantea dela buruak armagabetzea. Alegia nazionalismotik admititzea, gure burua espainiartzot jotzen dugunak ez garela Amaiurko gaztelaren konkistatzaileak, ez garela traidoreak, ez garela Beamonteseak edo kolonoak, hemengoa garela eta gure nortasuna izateko eskubidea dugula. Eta gustatuko litzake pentsatzea, hemendik goiti nolabait autokritika sakon bati ekinen zaiola nazionalismoaren munduan, baina aldi berean admititu behar dut oso eskeptikoa naizela. Nik uste dut politikoki esan dudana ekarriko duela, esan nahi dut gizartean beste giro bat, alderdien arteko eta erakundeen arteko beste giro bat, baina politikoki ez du besterik ekarriko. Eta une batean hasi zen, sortu zen, une batean desagertuko da, eta txarrena eta ekarri duen gauzarik txarrena, heriotzak, zaurituak, estorsioak, presoak eta guzti hori kenduta, guzti hori alde batera utzita, eta ekarri duen gauzarik txarrena izan du da, gizartearen zati batetan indarkeriak zerbaitetarako balio zuela ideia hori, ezta? Eta uste dugu, etaren desagerpenaz hori ere desagertuko dela zorionez, eta beraz, beste giro demokratikoago batetan denok mugituko garela. Eta hori oso onuragarria da gizarte osoarentzat. Politikoki atzo bertan ikusi genuen Alderdi Popularrak eta UPNek bere burua nola alde batera uzten duten. Eta aldiz, bai geroa bai EH Bilduk, bai Podemos Izquierda Ezkerrak eta Alderdi Sozialistak bat egin genuen, konsensu nahikoa eta zabala lortu genuen
armagabetze prozesuari babesa emateko. Eta aldiz, UPNek eta PSNek beren burua baztertuta, azken batean Ipar Euskal Herrian Fronte Nazionalak eta Lepenek egin dutenaren antzera, beraien bunkerrean, beraien inmobilismoan geratu dira. Beraz, honek politikoki, nik uste du gauzak argitzen dituela. Eta agertoki berri bate sortzen baldin bada, non etak erakunde armatua izateari uzten dion, pensatzen beste urrats batzuk ere etorriko direla, baina politikoki zalantzari gabe importante izango da. Esaten nuen moduan, nik uste du salbuespen neurri batzuk atzera botatzeko aukera erreala ikusiko dugulako, edo behintzat horren alde inplikatu beharko dugulako gehiengo sozial eta politikoa. Eta astero egiten dugun moduan, politikariei gai libre baten inguruko azalpenak emateko aukera ematen diegu. Azken bolada honetan, UPNren gobernuak kapitalismo de amiguetes, erdaraz esan da, bultzatu duela esaten ari naiz. Eta zer da hori? Argi eta garbi esango dizu. Eta adibidez, eta horren adibide argia da, Ciudad del Transporte delakoa. Ze gertatu zen hor? UPNeko gobernuak 20 eurotan erosi zuen metro karratu bakoitza. Eta bere enpresari lagunei saldu zien 20 metro eurotan. Enpresari hauek pixka bat lurraldea konpondu eta saldu egin zuten euren lagunei berriz ere 60 eurotan. Beraz, 40 euroko diferentzia zegoen hor. Ze gertatu da? 20 eurotan saldu zuten lurraren jabeek, noski, hori ikusi zutenean, tribunaletara jo zuten, eta orain tribunalak arrazoia eman die. Ze gertatzen da? Gobernuak, Nafarroko gobernuak, une honetan, lurraren jabe hoiei zorzitzaiena, juridikoki zorzitzaiena, ordaindu beharko die. Beraz, zer da kapitalismo de amiguetes hori? Guztion, Nafar guztion diruarekin zerbait erosi, zerbaitetan inbertitu, eta onurak gobernuaren lagunentzat bakarrik izango dira. Hori da kapitalismo de amiguetes eta hori da UPNeko gobernuak bere gobernu guztietan egin izan duena. Penagarria Nafar guztiontzat. Sinboloen legearen inguruko eztabaida izango dugu ostegun honetan plenoan, eta bertan azkenik 2003an onartu zen sinboloen lege baztertzaile eta zigortzaile hori bertan bera utziko dugu. Bazen garaia hautetsiak eta udalak zigortzeari usteko, bazen garaia sinboloetan ere askatasuna eta erabaki demokratikoak beste zeren gainetik gailentzeko, eta espero dezagun hau urrats importante bat izatea, udaletan erabaki propioak hartu ahal izateko, gehiengo herri bakoitzean, gehiengo sozialak babesten dituen sinboloak eta ikurrak jartzeko aukera izan dadin. Orain arte ikusi duguna jazarpena besterik izan da, bai auzitegietatik, bai eskuin foral eta espainolaren aldetik, bai gobernu ordezkaritzatik, eta hor izan duten tresna nagusia 2003ko sinboloen legea zen. Hori bertan bera utzita, espero dezagun beste aro bat irekitzea, non herritarren gehiengoak erabakitzen duena gailenduko den. Magazinaren lehen zati alde batera utzita elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu oraingoan, asteburuko manifestazio deialdi baten inguruko elkarrizketa izanen dugu, Elizondon izanen da manifestazioa esne sektoreak deituta hainbat arrazoi dituzte eta horiek azalduko dizkigu Aitor Azkaratek, Ani Zerrian jauregia esnekiak hortxe da bilbera lanean, sortzailea da baita ere, eta ederki ezagutzen du sektore hau. Honen ondotik Zaratak tartean, gaurkoan saretik izanen dugu.